azkeneko hizlaria Carlos Gorria da. Bera Euskal Herriko Unibertsitatetik dator, matematikan doktorea da eta zenbakizko analisia eta matematika industrialean zentratzen da. Bale, eskerrik asko gonbidapenagatik. Bai, nire izena Carlos Gorria da eta orain matematikako txanda izango da, horri buruzko pixka bat informazio emango dizuet. Ni berez Tolosarra naiz da orain Leioako kampusen egiten du lan matematikako departamentuan. Nire ibilbide akademiko hasierakoa izan zen Tolosan bertan, da Gorosabel Eskola Publikoan, gero Oriz Institutuan, eta gero erabaki nuen baneukan bokazioa matematikan aldetik, gure atxona maixua zen, da bea oso zalea zen, matematikako eta fisikoko gauzak, anaia fisika ikasizun, da nik matematika. Da, orduan hasi nintzen, hasiera baten, zartezea matematikako graduan, eta pixka bat, ez dut esango galduta, baina egia esan, batxilergo arte ikasi dituzu matematika, jotzu uste duzu, nahiko matematika ez dituzula, zakite, derivatuak, integralak, sistemak linealak, eta determinateak eta matriziak, eta hori izango da dena, jo, sartzen zara graduan, eta ikusten duzu, pues, askoz gehiago da hola. Da, konplexotasuna handiago, baina gauza guztia bezala ben neurrian zea ikasten baldin bazu eta pixka bat progresiboki ba, ariketak egiten baduzu eta pixka bat helburuak ikusten duzu ze ezaguera hartu nahi duzu eta ze motako gauzak egin, ba, geometriako gauzak, topologiako gauzak, algebrako, jende asko esaten dit. Eta ze ematen da matematikoko gradu baten, ba, badaude arlo asko. Eta estadistika, eta gauza guztietan pixka bat, komuna dena da lenguaia, lenguai matematikoa. Eta baita fisikoan edo, fizikan edo ingenieritzako eredu askok, lenguaia da matematikakoa. Eta hori da pixka bat guztiak, orduan, hasieran daukazun eraikina, pos, ondo eraikita dago, eta erabiltzen baldin baduzu, eta pixka bat ondorioak ondateratzen baldira, pos, hoi askotan esaten da, joa, hori dauka logiko matematikoa, edo mente matematikoa, horregatiken. Hasieran, pos, jarri barituzu pixka bat hipotesi batzuk, eta lengoi bat, eta horren gainean eraikitzen duzu ereduak. Eta gaur egun ereduak ba oso pizkat ospetsuak egin dira. Jo, matematikako ereduak gauza askotan. Berala kontatuko dizuet. Hoi baino lehenago esango dizuet, ja, pizkat gradua bukatu ondoren, zalantzan egon, ea zerbait aplikatuan enpresa baten lan egiten hasi, edo ikerkuntzan hasi. Eta eskaintza bat jaso nun, ikerkuntzan jarraitzeko eta doktora utza egiteko, eta hasi nintzen egiten. Eta egin nuen, erdi bana, denbora erdia pasatzen nuen Leioan, eta beste denbora erdia Danimarkan. Eta han, pixka bat, erakutsi zidatena izan zen, talde baten egiten baldin baduzu lan, eta zuen etorkizunean, zutako batzuk lana egiten baldin baduzue ikerkuntza talde baten, esango izuete, beida, lana banatuko dugu, eta zu arduratuko zara lan ontaz. Eta urrengo bileran, bermatu behar duzu, zure egin duzuna, batzuetan, igual, aztiroago jutezea, nahi zen duna baino, urrengo astean bilduko gara, eta zuk egintzazu, eraiketa hauek, eta zuk egintzazu, eredu hau pixka bat hobetu, eta zuk egintzazu, simulazio, ordena gailon simulazio hauek. Eta urrengo astean, biltzen garenok, norbeak pixka bat egin behar du, ba, aurkezpen bat, zer egin duen, ba, taldea, ba, aurre daiteko. Eta orduan, beti izate ziaten eri, beira, Carlos, batzutan nahi baino, baina gutxiago aurreratu zuzatik, egin behar zenuen lana astunagoa zen. Eta gira da, guk helburua jartzen genuen, eta igual pixka gutxiago. Baina egiten duzuna bermatu ondo dagoela. Eta hori da pixka zuen etorkizunean ikusiko duzue. Beida, enpresa batzuetan, gaur egun, asko baloratzen da, pues, ingenieriak, informatikariak, fizikariak, matematikariak, jende asko, zientziako jendea, asko baloratzen da. Baina ez bakarrik, zer dakitenagatik, baizik eta baita, errore bat dagoenean, azkar bilatzeagatik. Eta jarriko dizuet adibidiren bat. Adibidez, bueno, enpresa batzuetan, zerbait, ez da ondo, ez da bilondo, batean, hau, zerbait, ez dakizuen toki baten, katea, produzio katea batean, zerbait, izorratu omen da, eta inork ez dakin nondagoen, eta orduan, hoi konpondu arte, ba orduan, fabrika lantegia ezin du ekoiztu. Horregatiken, hor emergentzi bat dago. Eta latza, askotan latza. Zatikan hor, diru asko galtzen da, eta frustrazio handia hauten da. Eta orduan, zure lanean ondo egiten baldin baduzu askotan, ez da bakarrik zer egiten duzun baizik eta. Gaina, kontrolatzea, zer dagoen zure
eskuetan. Horregatiken erroreak azkar bileten ditunak, hoi asko baloratzen da. Eta batutan, adibide bezala, adibidez, badaude errore batzuk, edo akaz batzuk ez diara inimportanteak. Pues no se. Baina beste batzuk, adibidez, horren atzean, ondoria mundia bandin bauke, niko atzen naiz, behin baten nire txean errore bat zerbait gaizki zijoana. Garbi gailua, labadora. Ze espanto horpegia jarri zuen nire amak. Osa, beste gauzak igual ez dira izango hain importantia. Oi, falta dala zerbait jateko baino. Zerbait, larria baldin bada, joe. Ezin da zia, arropa garbitu. Oi, bai da zerbait larria. Horregatik, pesa batzutan, zerbait larria dagoenean, baina horren ondorio handia ditu. Eta ipizka bat, ja tesia bukatu nuen, ba, orduan hasi nintzen, jarriko ez dute hemen, ze gauzetan, bizka ze arloetan lan egiten dudan, alde batetiken pues, ikerkuntzan, jarraitzen dut ikerkuntza egiten, gaur egun optimizazio ereduetan, baita irakaskuntza, eskolak ematen ditut matematikako graduan eta baita ingenieritza kimikoko graduan, hor matematika orokorren, baita divulgazioa, pues, adibidez, olimpiada matematikoa erkude gontan guk egiten antolatzen dugu, badago fase bat, bertako fasea, guk antolatzen eta zuzentzen ditugu, eta gero, oberena juten dira fase nazionalea. Eta industria baita bada egiten dugu zerbait transferentzia. Egiten dugu, pues, azkeneko 10 urtetan, agien egin ditugu, 15 kontratu enpresekin. Enpresa batzutan, pues, eskatzen dute, pixka bat laguntza, enpresa unizitatea, eta ea norbait badagon matematikako, zer bat dozkegu eredu batzuk, pensatzen dugu matematikak soluzioa emango duela, eta orduan, pues, hortan kolaboratu dugu. Adibidez, Braille Estoren pesarekin, eroskidekin, banku batzukin, eta eredu batzuk dazkatelako. Eta ja bukatzeko bakarrik esango izuet, zergatikan batzutan pensatzen da, joe, badago softwarea eta eraiketak, gaur egun, kalkulagailu bat baldin baukegu, edo ordenagailua zertarako matematikari bat eraiketak egiteko. Por jakiteko zer eraiketak egin behar diren. Ez da bakarrik kalkulu indarra, baizik eta jakin behar da eredua. Eta adibidez, ez da berdin eredu bat osasunean, osasun arloan, pues adibidez, diagnostiko goiztiarrak egiteko, edo adibidez, online enpresa batean jakin nahi dutelako bezeroak ze perfila daukaten. Orduan, matematikari batek pixka kontratu behar du. Eta hori da, inor nahi baldin badu zalantzak edo argitu edo, pues geho, egongo gara poste saioan. Eskerrik asko.